Asteburu batez, Zornotza Japonia bilakatuko da, izan ere, herri bizkaitarrera Mangamore jaialdia iritsi da, eta 7. urtea daiadanik, maskot ere badaukate, bertan daukagu, Ureshi, alaitzu esan nahi du Japonieraz, eta bere izenak dioen bezala, alaitu egingo gaitu, 2 egunetan. Mangamore diez, Amorita Txanoko Japoniar kulturaren jardunaldiak, eta 3 egunez Japoniar kultura, manga, animea ekartzen dugu Zornotzara. Ze frikiak, molestatzen dizue horrek frikitzak edo? Apurbet frikia bada, daeko bere alde frikia, edo gu adituen gunea deitzen dugu gune, ez dugu friki gunea, baina bai, friki jolasape bai izena jartzen dugu ekintza baten adibidez. Normalan olako ekintzetara etorten direzan pertsonak ez teki arazorik friki hitza erabiltzeko. Horrela jarri beharko nahi, zeren badakizue horrelako jaialdietan, mozorroturik ez doana dela benetako frikia. Zer zara, Obi-Wan Kenobi edo? Baina barba kendu dut. Bai, Luffy naiz. Eta nor da hori, manga pertsonaia bat? One Piece protagonista da. Ez dago hotzik ala, praka motxetan, txankletetan. Pizka bat, baina... Baina frikismoa beti boteretsuagoa da, Euntza bat naiz. Naiz maid bat, lolita bat, dela zerbitzari moduko bat. Kontaguzu zein da zure mozorroa? Sasha, ese ikonokoa zer. Princesa Bultos del espacio exterior, de Hora de Aventuras. Eta ikusi dugu baita ere hortxe, eskerraldean badituzula, Japonian horren tipikoak diren, sortearen galletatxo horiek. Bai, ditugu bai. Nere zu bat? Ea zer ezaten dian patuak. Tu éxito sorprenderá a todos. Ze ondo ezagutzen hauen. Bueno, gu hip-hopeko talde bat gara, egiten dugu hip-hop, eta orduan, hartu ditugu talde batzuk, Koreako talde batzuk, eta gaur dantzatuko ditugu. Gero gaur arrastien bai erromeria bat dau, erromeria, baina Dragoi Bola, Oliver eta Benjeta horrek danak esan dudazan, trikiagaz eta erromeria soinuagaz. Ekintza pilo bat dauz, sukaldaritza tailerrak, danetarik. Erreportaiarekin jarraituko dute, baina atxilotu egin dute bertan lagun batzuek orduan bertan bukatuko da dena. Zornotzatik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.